doa. Pentsio publiko eta doi batun arteko. Gora, pentsiodunen borroka! Gora, pentsiodunen borroka! Gora, pentsiodunen borroka! Gipuzkoako pentsiodunak Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko partaide den aldetik, Donostiako alderdi ederren maiatzaren 29an arratsaldeko 5etan deitutako manifestazioan parte hartzera gonbidatzen zaituzten. Berrogeita hamar urte borrokan eraman ondoren, jakin badakizutelako borrokari gabe ez dagoela irabazterik. Bejon daizuela, gora zuek!